Kaixo, gu Luzaro ikastetxeko seigarren mailako ikaslea gara. Gure eskolan energiaren kontsumo arduratsua egiten ari gara azken urteetan. Kontsumo arduratsuaren garrantziaz gain, energia iturri berriztagarriak ere ikasi ditugu. Hori dela eta energia berriztagarriarekin funtzionatzen duten ibilgailuak sortu ditugu. Kotxe hau erabili dugun material guztia berrerabilitakoa izan da. Kotxe honek martxan jartzeko behar den indarra Elizaren lana da. Kotxea berritzeko kartoiak, lau tapoi txiki, lau pajita eta tapoi handi bat erabili ditugu. Eta horrela funtzionatzen du. Pajitetatik putz egin da, musika puzte egiten da eta kotxea gero joaten da. Kaixo, gu Luzaroko ikaslea gara eta gure kotxe autopropulsatua erakutsiko dizugu. Erruberak bi tapoiekin eginak daude. Eta makitsu hori barrutikan lastotxe bat jarri diogu frikzioa gutxitzeko. Aurreko errubedek engranajeak dituzten motor elektrikoari lotuta. Motor elektrikoa panel solarrari esker mugitzen da. Horren eraginez kotxe dena aurrerantz joaten da. Uraren indarrez mugitzen den kotxe hidraulikoa egin dugu. Materiala hau da, botella, diskoak, tapoiak eta makillak erabili ditugu. Kotxe hau mugitzeko ura botellara botako dugu errotara eta errota hasiko da mugitzen eta horrela kotxea mugitu egingo da. Kotxe hau energia zinetikoarekin mugitzen da. Material. Tapoiak, palilloak, bi medikumakil eta pajitak. Eta pixua egiteko, adibidez guk erabili dugu pilak. Eta hola funtzionatzen da.